Kaixo txoriene, eguardion, zigoriturrita. Berdin, Patricia Bidele. Ona, etorri gara, lehenko gurean zuri tokau jatzun, bakaiagoa insinulata, eta gaurkoan gidoian niri sartu jatolan txantxa. Zer, Julene jarri zerbait, Asia aldera bota duzulako ero? Patrik berrez, beste Asiako platero bat egin bida hau. Hau galdera, Patrik, hau ezaguna Txinan? Txinan, ez, geixau da estatu batuetan. Nik lehenengo aldia entzuten duela platero. Bai, da, hemen aukitzen dugun bezala hori hiru zaporetako arrozata, han, estatu batuetako jatete txinatarretan aukitzen dabe platera hau. Txala, brokoliakin. Eta hau moldatu dute hango guztetan, baina berez Txinan hau eskatuko baren nuke, agian ez lukete izango, ez? Ez, hori da. Beraz, da horako fusio bat izango. Bale, oso. Berdako hori, brokolia, espizuna, soja saltxa, saltza desberdiak, baina ontxe kontako dut zelan itxetan. Azpizuna xerra finetan zatituko eta xerra bakoitza makiltxotan. Aragisa gatza, piperbeltza, bikarbonatua, mirina, soja saltza eta harto almidoiakin marinatzen utziko 5 minutuz eta bilartian ingo arroza. Gero brokolia moztuko eta 45 segundoz galdarraztatuko. Saltza bat ingo soja saltxa, ostra saltxa, azukria, harto almidoia eta ura nahasiz, eta gero izango da azpizuna zubizian kosinatzia, brokolia gehitzia, eta azkenik saltza. Saltza murrizten utziko 5 minutuz eta arrozakin zerbitzauko. Eta gero, batek daki sesamo hasi batzuk, edo olako zera. Eta orduan olan plater bakar moduan zerbitzatzen dute arroz? Bai, zuk eskatzen duzunean hemen olako txinatar jatetxe baten ez dakit. Oiaskua saltzan edo oiaskua limoiakin, ez da ezara inezuten? Azkenengo txinatar batera jonitzela... Baina ez dakit. Eneiz gogoratzen ez unitzen azkenengo txinatar batera, gogoratzen ez karta buka ezina zala, eneiz gogoratzen zejan nuen, baina gozoa pilo bat zeukaten. Eta zeukatela saltza berdinarekin, oiaskoa atea eta txerrikia. Hori danean. Bueno, hau, normalian, beste haragi mota batekin itxen daue, nik azpizun aukeratu dauz egu hemen dotoriak gara. Eta nire ezin diazuen azpizun bat xerra holan plantxan, buelta eta buelta bakarrik. Baina zenbat aitzaki hau estateko. Ez probatzeko, ez, nahi dut esan, platerra hau probatu nahi dut. Baina azpizuna probatuzu pila bat aldiz. Hola, azpizuna bere hortan. Bai, eta dakidanez gustatzen zaidala, esaten du, bueno, ez da gizu, ez bada gu, adin badaukaguna, bakiz oso segurola garela. Etako arriskatuko za, azpizuna bera plantxan goxua da. Putxo bat aldatzeko. Nik bikarbonatua, nik belarretakoa garbitzeko erabiltzen nuen. Zilarra, hori bikarbonatuan hartu, zia holan ra, eta berriak gehatzen da. Zilarra, baina horretako baina bestela eta ajerako besate dute hona dala. Bikarbonatu, baina aragiari ez dakit, ez diot inoiz bota, bizkotxotan da eta holan... azkenean biguntzeko. Bai, hori da. Azpizuna nahiko biguntxu da, baina alatabe botako. Bueno, bazuk esan duzuna, hau azkenean, errezeta tradizional txinatarra barik, gehiago da, hola, estatu baturen gustora moldatutako errezeta txinatar bat, eta gehien bat jaten dala, ez? Hori da. Osagaiak, holan ikusten niko naturala, ez? Barazkia dauzkagu, proteina, gero, holako saltza berezi bat. Bai, soja saltza egisa da, gero ez eta ezagun haua dala, baina saltzian, bebai erabiltzen da ostra saltxa. Eta ostra saltxa, igual ez da hain ezaguna, alata be, zuen, herritan egoten bada holako supermerkatu txinatar bat, normalian, areketa aukitzen dagoen. Bestera ez bota da, ez da. Eta ez animatu ostra saltza bera bakarrik holan dastatzera, ze berez juten da normalean nahazita beste osagai batzuekin, ero beste saltza batzuen, indartzeko erabiltzen den zerbait da. Ostra saltza bera bakarrik, zakin zerbaitetan erabiltzen den holan. Eta usaia baino, usaia ez da atsegina, zaporia atseginagoa da, baina usaia, potentea da. Ez da fina. Ez da oso fina. Ez da fina, eta gero horan osagaien artean bebai, bat, igual, arraru izan lehikena, mirina da, mirina edo sake alda erabili, dala arrozan edari hartzitua. Ardo bat. Eta hori da, ardo bat izango basan bezala, esposo aurkitzen, ardo zurixa bebai, erabili zeikie, perfectamente. Bueno, gaur, ez dakit, errezeta txinatar bat daukagun ontan, txinako gastronomiaren inguruan hitzein aldu, baina ezina oso zabala da. Azkenean, ni hor honez behiratzen, Txina da munduko 3. herrialdea handiena. Hor dago, Errusia lehenengo, gero Kanada eta gero Txina izango zen. Idea bat egiteko, Iberiar penintzula gutxi gara bera, Txina izango zen 19 Iberiar penintzula. Bene. Orduan,
guk hemen inguruen Euskal Herrian bertan ja, badauzkagu toki batetik bestera alderaketak. Ja, Kataluniara juten bagara, ero behiratzen badu, ero ezagir, hor, Espainiaren bealdera juten bagara, eta behira nola aldatzen den gastronomia. Pentsatu hori biderremeretzi. Zenbat, ze osagai ezberdin egon aldiren toki batetik bestera. Eta zenbat eskualde txiki, ez? Provintzia baten egongo diela, ze hau esaten da. Hau, Sichuan probintziako errezetia da, Sichuan provintzia da, ez dakit. Europa erdia. Hori da, ez? Europa erdia. Eta esaten duzu, bueno, Baina gu hori da, behitu, pentsa dezagun Txina dela Europa, zenbat aldiz izango da, 3 aldiz, ez dakit, hor, zenbakitan pixka galdu iten naiz, baina pentsa zenbat aldatzen den gure gastronomia Italiakoakin, Alemanikoakin, ero Poloniara ero joaten bagara, ze ezberdintasun dauden batetik bestera, ez? Orduan, hori hitz egitea da esate hori, Europako gastronomia da, ez dakit nolakoa. Europako gastronomia oso salada, Txinakoa berdina da, ez? Hementxe, zigon? Bakarrik... Ontzen jarri behar duzu haragia, ez? Ontzen horretarako soja saltxa, gero mirina bebai jarriko dugu. Gogoratu dela arrozaren ardo bat izan dago. Gero, bikarbonatua bebai, aputxo bat, aragisa biguntzeko. Arderaz 2 karbonatos. Bueno, ez badu ez ulertzen, bikarbonatoa. Astelen gozoak. Asteazkena betiko arreztak, aste artea txiste txarren eguna, Bueno, zer, hortaz, anekdota, gaina, txoirin kontatu genuen, hori gertatu zitzaion, mutiko bat, jun farmazira, aitak esan zion. Jun eta bikarbonato erosi, eta mutikoa juntzan farmazira, eta bazekin farmazikoak euskeraz ezekila, orduan juntzan, eta zen ezui, 2 karbonatos. Hori? Farmaziakoa geratuko zan, ez dakit, harrituta, barrezka... Barringo zuen, izu barringo zuela, eta gero ulertuko zuen zer nahi zuen esan. Hori, antza, ez da inun gertatu zen, Gipuzkoako herri baten, eta anekdota hori, uste dut, benetakoa dela, ez da, olakoa badakizu badaudela, olakoak esaten dira, erdi ipuin, ero histori kontatzen diena. Anekdota, baina hau, benetaskoa da. Nik uste dut, benetakoa zela. Utziko buera gisa, 5-10 minutu, erabili arte, utziko marinatzen, eta gero, arroz luzia joango da lagungarri bezala. Olako gauzak saltzak eta dauzkienak, ondo etortzen dira arroz oinarri batekin. Ero pasta. Hori da. Baina, kasu honetan guk arroza aukeratu dugu, eta hementxe daukau arroz basmatian edo luzian 3 koitza, eta irekin aldi bat ematen da benetik, utziko 15 minutu. Gatzapur batekin. Eta hau, bere hortan, kosinatzen joan da isela. Honi beste ikutua nahi badio zeman, holan pixkat India aldera ero joan da, egozi zazue eta gero salteatu zazue lima pixkatekin, espezian batzuk, horre kardamomoa ero, olako zerbait holan bereziarekin, erabat aldatzen da arroz txuri bat izatetik, beste maila batera eramaten zaitu, eta hemen animatu. Ze etxean dano dauzkagu azkenean hor espezien artean, bat baino gehiago erosi duzuna inoiz ez da errezeta matiteko eta erostu zuena erabiltzen, aukera, holako irtera emateko, eta gure lantaldean badugu, dilista ikurria botatzen dion jendea, jengibrea, eta erabat aldatzen da. Gure taldekoak, nik esauko, hori hor bestaldean dagoena, hori klasiko azanera bat, eta hori da guztietatik modernoena, sifoia dauka, beste gailu guztiak dana dauzka, baina, eta gustatu iten zen, hori da garrantzitsua. Garrantzitsua da. Hau, txala ez dakit probauko dauen, baina probatzekoa dau. Txalau, eta esan dut zuelen, izango zara txala brokoliakin. Lagungarri bezala. Berez, gramotan, berdin da, hemen 300 gramo, da hemen bebai 300 gramo brokoliena. Bixa dauzkat, berdin. Hau, ez da izango lagungarria, biak aldi berian. Hau, gokean gero jugo da, ero, txinatar sukaldaritza imaginatzen dugunean, baita, lehenko eta behin, jatetxen izenak oso originala dire danak. Dana daukate, edo dragoia, ero panda, ero arresia, gorria, danak, zerbait gorria daukate. Balioak. Txotxak ere, izenean danak horrek. Eta oso dana dira, orduan, nahaztu aldituzu bata bestearekin, dragoi gorria, panda irripartxua, elakoak, baina... Gero, wokana da, bada, holan, irudi batan zubizianan salteatzen dana. Konfiantzaskoa dana guretako da, palillos de oro 2 lehioan dauena, baina, zuk esango zuta, nun dau palillos de oro bat, ez dakigu?
Ez zen. Behitxu dugu, horre, Mapsen, Bilbon dauen Donostian, ez dau. Txinan, egongo da non baita. Txinan, igual, baina, bigarrena Leioan dau. Bai. Nunta, hau... Bartzelonan badau bat, ez? Dos palillos, baina hau da sukaldaritza japoniarra, eta da bitxotx deitzen da, eta hau zan Andratxio, nola da, hau zan sukalde burua Ferran Adreakin, artista. Beratzi urte da maska jatetxe horrek, eta goi mailako sukaldaritza egiten dute, baina sukaldaritza japoniarra gehiago, ez da txinatarra. Bueno, lehen, txinako sukaldaritzan inguruan gastronomian inguruan hitz egiten egon gara, eta 4 ataletan banatzen da, hor dago kantondar sukaldaritza, ingen duen kantoiko saltza hemen, eta hor da, osai freskoak, itxaskia, barazkiak eta erabiltzen dituzte, kalitatezkoak, eta hor koipe gutxi erabiltzen dute. Gero, Sitxuaneko sukaldaritza. Hori pikantia da, Pikantia. Sitxuan ja entzun da nik ustot, hor, bertako pipermina daukate, eta bertako saltza Sitxuan niri entzun da ja, badakizu dela, bixia dagoela. Hor, oiaskoakin, tofuarekin, eta holago, beti saltza bixiekin. Shandong sukaldaritza. Shandong ez dut Shandong moduke, baina Shandong bakarrik. Tradizio klasikoa, osagai naturalak eta, hemen itxaskiak eta holan, asko, eta Jianshu sukaldaritza. Jianshu, ez da egia da, nik lehengo aldia baita, zapore leunak eta gozoak erabiltzen dituzte da, ondo zaindutakoa, elegantea eta hori. Baina, esan dago, Txina horrena hundia da, haragiak eta normal erabiltzen dituztenak, arraiak eta itxaskiak asko, baina atea asko, txerrikia baita asko, eta behia. Eta bada gauza bat, nian, bizi izan nintzen nian, herrialde provintzia desberdinetara joan nintzen, eta ez dakit, aukeratutako jatetxeak izan ziren edo, baina dultzia, hau da, postrietan, ez dira oso saliak. Edo ez dira hainbeste hain azukre saliak. Ja, baina lehenengo saltzei bota dietelako. Hori bai, baina gu itxita gauz, tartatxo batekin bukatzera, tarta bat eskatzen bazu, ez da zuk imaginatzen dozuna izango. Zehose izango da, ez dakit, aldo zujan lehenengo plater bezala. Bai. Egean, saltza haueko lan pixkate, oso brillanteak eta lodia gaina izaten diena, hori ikusten dela kosagarriren bat badaukatela eta zapore gazigozoak gehiago dira, asko hango saltzetan. Eta gero, arroza eta fideoak asko, sopetan daulan, arroza eta fideoa salteatuta, frigituta, egia da, oin pentsatzen egon naiz, esan dudanean txerria, behia eta ahatea, nik horrelako kartetan inoiz ez dut aurkitu esarkumerik, bildotzarekin eta ez daukat errezetarik. Ez da, izango dute, zerbait, barnealdietan eta horan guztetan igual oiaskuan, barniek eta horrek guztetan desente. Hemen, guk jarraitzen dugu arroza, hemen txegabiz galdarrestatzen brokoli apurtxo bat, ez 45 minutu, 45 segundo. Lurrunetan ohitura daukate, joan lurrunetako gailuak eta honek ontzi hauek eta lurrunetan ere asko egiten da, baukatu ditu. Orduan, hau, erretira egin gau, eta ontxe egin gau, gainetik joango den saltza. Segero egin gau, aragisa salteatu, gero brokolia, eta azkenik saltza bat botako zau. Wokean? Ez duzuin behar wokean? Woka, aurkitzen bat, txorieneko wokan undauen, egin gau. Atzian zegoen, ez? Bai. Horratzean saltzegoen. Gero esango bestela mosketa, da atarako woka. Momentuz, saltzia. Ingau, honek, bostak, nahasitxa. Orduan, alde batetik. Hemen soja saltza. Barrura. Gero, ostra saltza bai. Ostra saltza hemen... Zara, hori lodia da, Baude ezberdina daude, orduan. Bai. Bauka bere lodiera, hau ez da soja saltza harto irina, baina harto irina bebai, ontxe botako. Eta azkenean horrekin goda, bebai gure saltzeak gelditzea, putxo bat lodixaua. Honek egisa da, holako jatetxez txinatara eta soi zenean, hemen azukria, saltzak izaten die, lodixak. Bai, dana. Haragiakin eta doazen saltza guztiak, beto, azkenean goratzen naiz, eskatu genituela 3 haragi ezberdin eta saltza berdina zen 3etan. Bai. Berdina, berdina. Hori bebai pasatzen da, baina hori batean batek bebai izango da. Ez dakit, igual Espainian, badau, Espainiar saltza.
eta haragibolak, eta bestia joango die saltza berdina. Ba, guk Euskal Herrian dana ezberdina. Euskal dugu saltza berdia, Bizkaita saltza, Pilpilla. txipiroi saltza, pilpilla. Klub raneroa. Eta aldatzen joaten gara, segun zerekin nahi dugun. Hori bai, Bizkaita saltzari ez diegu inoiz tomateri botatzen. Egunean ere hori dizu ez da, tomatea botako diozu, ez daukala tomatei. Eta gero soja saltza bebai desberdinak existitzen dira, soja saltza bebai adiz Zer bota duzu hor? harto almidoia, gero hori da, gero loditzeko, gero beruen doienean. Orduan, soja saltzak bebai desberdinak dauz, adibidez dauz, soja saltza japoniarra. Horrei tamari deitzen jako, eta azkenean horrek ez dauka igual bain beste gatz. Gero dau soja saltza txinatarra. Hau jaitxin bihot. Ziko horrekin justa hola nankaken. Txorienen ikusten ez dien gauzak. Eta hori, gero dau soja saltza txinatarra. Eta Keniara ez, Indonesiara joan ginenean, urte baten, han joan ginen olako basukalaritza ikastaro batera, eta han erakutzi zozkuen itxen olako errezta bat. Soja saltza bat zaukien, eta esango zozkuen. Ara soi ezinean da, errezeta hau, nahi dozuenean errepikatu, bilatu duzue soja saltza indonesiara. Desberdina dela, txinakoa... Eta aurkitu duzu inun hori, ero... Bai, badau. Eta ezberdintasun dauka? Da, apurtxe bat ilunaua, eta askozbe gozuagoa dauka, azukre pila bat. Orduan, soja saltza bebai, desberdina dauzela, herrialde bebai, aldatzen doia. Ointxe, ingo, moskete txiki-txikitxo bat, zer, noia, guok sartagian bila, eta segitxoan gatoz. Tatxan, guok aurkitzu dugu. Ez nik aurkitzu. Bale, zigor, zuk aurkitu dozen. Eta guokian, txinan hori bai, eta jatetzi txinatarretan, aukeratzen dabe olio bat normalian, neutru edo suabia izaten dana. Olioa normalian oso fuerte izatean, beraz, 0,4 aukeratu dugu, kasu honetan. Eta hemen lehengo frigitzuko dugu, lehengo aragia, gero brokolia, eta gero saltza. Eta saltza murrizten dan bitartean, ingo itxugolako almendra batzuk eurak itxen da bie zuritxu, eta gero frigitzu edo, eta hori aragi gainean jarri, beraz, ez da, politxa da. Oso, bai. Eta bueno, beste puntu bat, eta frutu lehorra sartzen dizkigu. Errezeta honi, beste gestura bat, bai. Hau da, salteatuta. Hau kausaia, Eta gero brokolia bertara bai. Hori da. Eta hemen dago arroza azpian. Hori da, oinarri bezala. Hori bai izango dela, egun honetan pasta gabi zeitzen eta esan dugu. Hori txurixa, pasta txuria, eta gero tomate saltza gainetik hori dela bakarrik WhatsAppeko emojia, eta normalen italian holan ez tabela eitzen. Baina, egisa da, jataiz txinatarretan eta bai izaten dela, arroz txurixa oinarri, eta gero saltzan bagainean. Bueno, txinako gastronomia inguruan hitzeiten ari garen hontan, karri dugu hor, badago frankizia bat, hor Madrilen dauzka, berez, 20 jatetxero dauzka, honek historia, izena bera aldatu inzuen, bera da Li Bao, abizenak, Maria jarri zan izena, bera etorri zan, 10 urtekin gaina historia kontatzen du horre, nik artikulu bat irakurri nuen, Errusiatik etorri zelan, hotza pasatzen egon zialolako... Txinatik etorri zan? Txinatik etortzean, Errusiatik etorri ziela, tokatu zitzaiela Errusian egun batzu pasatzea, elurra, kriston, hotza eta ez da izan. Madrilen bukatu zuen, eta jatetxe, hosteleritza munduan sartu ziren, eta gaur egun, dauzka, 20 jatetxe, frankizia bat ireki du, txinatarrak, 20, eta horietako 10 Madrilen daude, China Crown deitzen dira, eta bere 3 jatetxe Michelin gidak gomendatu egiten ditu. Hor Michelin gidan sartzen zarete, eta daude jatetxe batzuk izarra dukatena, izar bat, 2 edo 3, eta gero beste batzuk daude gomendagarrien artean sartzen dituztenak, ez? Gero beste badau, beste nivel badau edo, deitzen dela Big Gourmand, horrek die lehen izeten ziren, behitu, menu, dastaketa menuak onenak 35 eurotik bera, baina ontsa izaten die 60 eurotik bera, zeia 35 eurotik bera ez da geratzen ez zebez. 35 eurotik bera, hoxe eguneko, menuak leku batzuetan, erori zaizu eta ezin da. Igual, zukura dut. Bote, bera. Eguneko menuak toki batzuetan, egia zan, eta menua, 18 euro eta, zen egin zatea. 22, 25, 24, 25, Bilbon, bada presizio bat olan, ja,
egokitu indana. Zein? 15. 24, 35. Eguneko menua. Eguneko menua. Orduan, jaro, ja eguneko menua ez da langileentzako da, ikasientzako da, hori. Bueno, asteburutan ezin daunakoa, azin zerdoia, baina, bai, bada garestixa. Bi gurman, nola ditu diozu? Bi gurman, hori bai. Hori. Hementxe, lehengo txala, eta gero, brokolia. Vale. Honei bebai, buelta batzuk emongo zau. Nik ez daukat habilidadia gehixen bat, ez daukat indarra. Onartu beharra dago, sartagin hau burdinezkoa da. Sartagin honek pixu haundia dauka. Eta gainean, ikusgarria da egia esan, nola manai jatzen dutenan, burduntzaliak inda, nola bitzen dien bueltaka, zu hori bizi-bizian, askar dana, baina eskure izaten dituzte, eta burduntzali berdinakin hartu, eta salteatzen nahi dianen, barazki batzuk, gero hortik arroz pixka bat, gero hartu, saltza botatzen diote, beste irula vuelta, gero arrautza botatzen diote, karskatzen dute, dena nazten dute, eta bardinean, gero ur pixka bat, hola bi vuelta, eta pum, garbitu eta, venga, urrengoa. Espektakulua. Uste. Hemen txontxe saltza, eta hemen bai, utziko dugula murrizten. Eta hori ditu ingo da, ze hartu albidoia bertan bota diozu, ez? Hori da. Vale. Eta hori, esan dakoa, hemen utziko murrizten, 5 minututxo edo. Vale. Bitxartian, hau, zu bizian, bestia. Eta hemen txingo dituguna da, almendrak, albendolak, 30 segunduan edo, galdarraztatu bebai. Eta horrekin dau, azala hobeto kentzia gero. Rigitxu ingo ditugu, eta honen gainetik sesamo apurtxo batekin, ja, ez da, txinatarren batek, Maria, zeran zekan abizela, Maria Libao. Mari Libao, ez da giza esango zauke. 300 langile dauzka. 300? 300 langile soldatak ordaintzen ditu. Emakume gogorra, beraz, ziur izango dela. Langile, danok hori txinatarren inguruan ere, Durangon egia esan txinatarrak jatetxe bi, uste dute, baina gero ere badauzkate, holako supermerkatu batero hartu dute eta, supermerkatu hori, goizeko 7etan ni bizikletan askotan pasatzen izandik, Mugarraldera joateko, eta 7etan handaudela gauzak aurreatzen, da 8etan irekita dago, egunero irekita dago, ni, suertatu izan zaik, Gabon Sarretan hortik pasatzia bizikletan ibiltzen baita, eta han irekita egotea, eta beti daukat dela jendea, eta hori berak esaten du, txinatarran, kulturaren zatia da, ez? Hartu eta eta dirua irabaztea, eta nik, berdina esaten, beti, hierriak aberatzez josita daudela, orduan lana egin behar da, oso ondo, baina baita gozatu behar da. Hore, bizitzan dana enleike. Bai, nik uste dut, denetarako zorionez gaur egun, ez dakit, horrentako kulturero badaukagu, lan egiteko bai, eta nik uste dut Euskal Herrian horretako badaukagula, hori pentsatu nahi dut, Euskaldunak lanerako finak garela, baina gero ere badakigula ere gure denbora librataz aprobetxatzen, eta hori jakin egin behar da, badago jende bat, bakarrik lana nahi duela, eta beste batzuk guztiz kontrakoa. Hori lanean jartzeko, hoxe. Horeka holar mantentzen bada. Jin eta jan, esaten dana, ez? Baina, alatabe, egisa da gaur egun, gimnasio batera apuntatzera soiz, atzaldetan dana beteta, klase dana beteta, eta esakulekurik geratzen, orduan, jendeak itxen dago, lana bai, baina gero... Gimnasiora juten direla argi dau, lanera juten diren ez dakigu. Hori bai. Hori... Imaginatzo baitz... Bai, gimnasioa, ez da, udal kiroldegietakoak niko merkeagoa dira, eta hor jente gutxiago ikusten da, eta bestea pribatuetan behintzat, ni kanpotik egia, aspaldien egun gimnasio batera, aspaldia urteak. Ni berri batera punta unaz, eta dauka hor poster bat olan jarritxa. Bai? Eta esaten dau, behitu ziur, etorri zarela zera gimnasio bat olan oso hausokoa. Eta dauz olako friki pila bat. Eta zuta artean. Holan. Eta esaten dau, ziur etorri zarela Arnold Schwarzenegger bezala jartzera. Txusia da hori. Bakizu zer, Arnold Schwarzeneggerrek ezauen serien artean mubila behitzen eta ligatzen hango jendiakin. Beraz, izan Arnold bezala eta ez molestatu hemen jendia. Seriak esatean berak esan nahi du, 10 altzaldi eta hurrengo 10 altzaldien bitartean dagoen tarte hori,
ba, bueno, arren egongo zala beste zerbait egiten indarra egin, da, gaur egun jendea. Egia da nik, behitu, urtea badira, naizela joten gimnasio egia da, Eta imaginatzen dut jendea goten gongo dela hor, mugikorraekin, asko, eta... Zua gainera, eta hori, serien artean da, orduan ez duzu, jo. Hori, utzi da zu, niri edo, nik egisa esan, behitxo mobila pila batera biltzautela, baina takilan usten dut, eta noian ordu hori da, hori, kirola iteko. Argi dagoena eliteko kirolarien artean, berezkoa daukaten jende... Eskerrik asko, segon. Ez zuri ez zaizu esaltzen. Bale, markat. Berezkoa daukaten jende bat badao, baina berezkoa daukatenak ere, hori lehen beti Euskal Herriko herri kiroletan, ez? Beti esatez, aizkoran ibiltzen zen, horre berezkoa dauka. Genetika da, ez? Ez, horre berezkoa badauka, bai, berezkoa badauka, baina orduak ere sartzen ditu inor baino, asko entrenatzen duen txarpila badao, baina ezer entrenatzen ez duen onik ez dao. Hori ez da existitzen. Sukaldian pasatzen da, zenere lagunek esaten dabe. Hori, inbiosu ez dakize errezeta oso ondotara jaten lagunien, txorienen. Eusko nik ez dakiko zinatzen, ez daukat eskua. Eskua ez dauko inobezek. Hartu itxenda. Hartu itxenda eta praktika da. Osea, errezeta bat jarraitu eta hor joango zara hartzen, baina hori, eskua ez da existitzen. Praktika da. Eta kirolera, pasatu, nik emozionatzen nahi zatek, uste zaituet, zuetako, kirol batzuetako, abilizea berezi bat behar da. Naiz eta asko entrenatu, ez duzue, ez dugu lortuko, ni beti esatea, zuk egiten duzuna meritua dauka, 160 kilometro mendian korrika. Bueno, badauka meritu pixka, baina hor, egoskorra izatean nahikoa da. Ordea, 10 kilometroak, 6 minutuan korrika itea, 7 minutuan, hori da, asko entrenatuta ere, batzuen dako ezinezkoa izango da, inoiz ezingo zu, hor ja berezkoa zerbait behar da. Orduan badaude kirol batzua, bueno, saiatua bazara eta lortuko duzula, hortan ona izatea, baina beste batzutan abilizi puntu bat behar da, eta ez daukagunok, ez daukagu. Kompetentzia mundua, baina eguneko 89 gabizor, entretenitzeko, gorputza zaintzeko, eta holako gauzak. Gozea iteko, alegia, jate gustatzen zaigun. Txorien egero ikusteko, eta errezetak etxean errepikatzeko. Hemen txau gauz hartagia, bero. Almendrei kenduotza basala, eta ingo itxuguna, apurtxo bat, plantxan egin. Honek segitxuan erretzen die, beraz? Adi. Kontu handixakin ibili bigara, eta behin, azten dien nolan urre koloria hartzen edo, botako itxugu, ona. Eta gero izango da, hori, arrosak ez. Dena batera zerbizia. Lehen, prodozu, bitu, nik pentsa dut, lehen zigorrek programa zitxakuen ez dakit ikusi zuen ez dauzta. Baina, azpizuna holan plantxan be, sorpresa daukat demori emoten bosku, bestela gero paritxuko zut. Hemen daukat azpizun zatitxo bat. Nibe bai ekarri zute txalaragia baina, baita zuretzako. Horrek ez da ematen txalaragia. Bai, baina txalaragia da. Pixka lehortu zait, baina, bueno, txalaragia da. Bueno. Leonen izan gara urten patri, ze goxua dagoen, Leoneko zezina. Ze nahi duzu esatia, ni Urai azpikoa gustatzen zait. Baina han janditu bertako zezina batzuk, ikusgarriak, ekarri dugu bertatik, eta, bueno, nik banekin gaur txalakin zerbait ingo zenuela, nik, beste era batera, txala ekarri dut, ondua, eta horrekin, holako ospinolio berezi bat ingo du, gure klasiko handi batekin. Perfecto, Ata kostazu plater sakontxo bat? Eta holan, zerbitzauko gure gaurko platera? Sakontxoa esatean sakonakin balio dizu? Bai, hori da, zure jefiak esaten da benien argazkitxoa, da argazkian berdina. Bai, hau da. Okokako latxo bat hartuko dugu, berdina da, Honego neurria aldatzen da, badago jende bat itxura dukala, hor da, solan esateko hartu ingo, argazkitxoa. Bueno, hemen ezan dako, oinarrian, arroza. Arroza. Oinarri xan, gaia behitu solte geratu da. Vale. Zona honek aroma pila badauka, arroz luziak. Berez, hau, plateran oinarri. Gero zuk zen aixo izan dozazuk gehiago brokolia gehiago, haragia baino. Alberto, esan dizu, brokoli zalea Alberto zela. Bai. Bai, xoran, jarriko. Jaten du brokoli. Jarriko udanetatik, behitxu zelako plater orekatu dauka, proteina dauka, hau zera, frutule horrak, barazkiak dauzka, arroza zerealak, gero azukreak dauzkago, saltzan. Eta gantzonak, zizamo azik. Zuntza. Baina bakizu ez dela dana, omega 3 eta daukan eta gantzonak, eotuta espadao,
ez ditugu hartzen antza Ontxe sesamoana. eotuko guk jaten dugu Bai, bai. bitartean zula zai. Utzutzi. Hementxe gure txala brokoliarekin. Hala da. Hori ni behitu kontuatu nizena da, jo naizen eolako jatetxetara, han ez tala, bueno, claro, txotxakin jaten dut, Horregatik dana egoten da satituta eta moztu, ez duzu zetan moztu behar. Bueno, brokoli hau ez da mokaduko, Bueno, baina hola moztu duzulako, baina nahi dut esan, hau atal txikietan atara eskero. Zegona, brokoli hartu baina mutir, ez duzu hartzen. Ba, no, zu ez duzu jano egin dik, Zirikatzeko zen. Bada, kasi gozo puntu hori. Hau, beretan begixak itxi eta esan zeike, dala jatetik txinatarreko plater bat ez da. Eta ez duzu ezetan, jumar olako batetara, etxean nien aldituzue, zegor egun gaina osai hauek etxean lortzia. Erraza? Eta izu? Osasuntxua, gozua, holan zeuse desberdina bebai errutinatik eta ataratzeko. Eta zigorren errezetia segitzuan dator. Tomaten salada bat, baina ezberdina. Aurreratu dizuegu, tomaten salada zezin ospin olioarekin. Hemen dakago, zezina, holan, zuk esan duzuna ikusita, urdai azpikoa, ez dauka itxura urdai azpikoa naiz. Iuntziagoa da, lehorragoa, koipe gutxiago dauka, baina zaporez betia hemendik usaitzen du. Usain da, ez da urbildu erraz. Bai, ez da urbildu. Usaina ikusgarria dauka, eta ingo duguna da, tomaten salada normal bat, baina gero, holako ospinolio berezi bat, non eramango duen pikilloak, gernikako piperrak, tipuleta, zezina, txigortua eta birrinduta, eta honekin beste ikutu bat emango du. Eta egiteko era oso erraza, horrela ingo du. Tipuleta erdia, pikillo piperra eta gernikako piperrak txiki moztu eta gopor batean naziko ditu. Zezina zerrata moztu, frijitu eta kurruskari dagoenean birrindu ingo dugu eta ospinoliori gehituko dugu. Estia, ospina eta olioa gehitu, eta gero, honekin, tomateak onduko ditugu, errex. Oso ondo. Orduan hori, tauka, berezitasuna, zendik uste tolako espina olio guarnizioa daukatenak gero, hau oikoa zalen asko, itxaskiei eta... Bueno, zainzurixei bebai. Zainzuriei bebai. Bebai gainetik botaten jaken, eta bai, zezina, zezinak dauka jatorrixa Gaztela da Leonen horregatxik igual entzun duzue leongo zezina, bertakoa bai da, oso ospetsua da, zehazte ketua, eta da, berez da, gatzartu bat. Hau itxen dana da, iortu eta gero gazitu. Eta normalian izaten da, urdai espikuan antzerakoa, zigorrak esan daren bezala, baina txerrik isana izan biharrean, beixana eta saldi isana bebai. Hori, gujan ditu bia. Bai, eta lesberen jasunak eta pila bat dauz, eta kalidadiak. Jende batzuk, nire zezinea aska gustatzen, ze lehorra pentsatzen jat. Bauz, kalidadiak eta kalidade desberdinak, da ez da berdina supermerkatu baten erosi bat merketsua, eta han bertan moztuta da ondo inakoa, berez? Nik komendatzen dut zuet, desberdinak probatzea hori esan baina olen. Alatabe, ez da bakarrik Espainian itxen, Mexikon bebai itxen daue zezina, Perun bebai hor Amazonas inguruen itxen daue, oinarri bezala erabiltzen daue banana, eta gero olako zezina bat, daukiolako plater exotiko bat, eta Mexikon itxen daue eguzkitan lehortu. Gatzakin eta limoiakin, eta gainera gero da borobil formakoa antzerakoa. Berez, desberdina da. Nik uste dut zezina, han ez dakit, zein izango za hori, behiratzea izango za, baina, Espainiarrak eta Ego Amerikara joan zirenean era, hemendik eta hainbat kultura gastronomiko eramango zuten, eta ziurrenik eroan hasiko zilan. Kontserbatzeko moduak, ze hau lehen, aragisa, denbora gehiago irautzeko hori da, irauteko zerbait zan. Esan zehose gastronomikoki begiratzen, gero, ona zauen logikoki. Baina, etzan gehiago begiratzen
gastronomia proteina eskuragarri izatea urte guztian zehar, Patri, horrela. Horregatik. Eta horregatik Perun eta Mexikon barkatu zego, herrialde beru hauak dienez, botatzen jake espezia gehiago, zeba, xomorrotxo gehiago egitzen dago orduan, horreitako bai, besteko beto, espezia gehiago. Aitu, Vitali, Ego Afrikara joateko asmoa dukazu? Abendun bai. Bueno, han badaukate, hori guk izan ginen Ego Afrikan, han badaukate baita paketetxotan saltzen dituzte, hango beikien haragi lehorra, espeziatua, pikantea, zeuden zapore pila bat, baina dan erzien, oinarrean guzaten, hau, zezina da. Baina batzuk lehorrak, ez? Lehorrak. Hori jateko murtsikatzeko, hortzak eta ondo izan behar dituzu, eta, irauten du, zaporea oso fuertea, baina gaina holan esnak moduan eta asko saltzen ziren, makiltxotan da, eta suposatu, ez da egite, ez genuen galdetu, gehiena behiana zirena, baina uste du, hango, auskalo, zebranak, ero bertako beste animali batzuekin indakoak ere izango zituzela. Nik hori ikusiot, estatu batuetan da handa ditzen jako beef jerky. Baina izaten diek gogorrauak eta esaginik testurien probago izan daut, oso gasixak niretako eta testura aldetik, nahi xa leongo zezina hon bat. Egia esan oso nabe, eta nik gomendatzen dizuet xerra finetan moztuta, hori arategi eskatu, eta gero oliba olio txorrota daun batekin. Oliba olioarekin da besterik ezer, gero ogiakin jateko, gure etxean txikiei asko gustatzen zaie, gozaltzeko ere, guakamole antzeko bat egiten dut, eta ero zezina gainean jartzen dute, eta hori, gaur gozari osasuntxua nahi du. Hori deitzen diote osasuntxua gure etxean, urdai azpikoa ero zezina, guakamoleakin da horan, ero tomate birrinduarekin ogia jartzen, hori da osasuntxua. Eta bestela, batzutan nahi izaten dituzte, beraien zereala txokolate dunak, eta olako txokolate duna pila, baina gure etxean, gozari osasuntxua, hau, ero, tortilla frantzesa urdai azpikoak. Bitu, Patri, gauza bat erakutziko zu, beitu, zuk erosi duzun azkenengo gatxetan inguruan. Bai. Hartzen duzu horrela? Batzu jauze gatu. Honi niriak ez da pasatzen. Ez ba. Bueno. Ez duzuen antzako txorien egunero jarraitzen, gaur egun, bakizu, horako palantzeko asaltzen dute, eta horrekin batuta, labanak funtzio berdina betetzen dugu. Sare sozialetako gauza. Gauzia da, zezinia itxeko, hainbat pauso jarraitzen dira. Lehena izaten da perfilazioa. Hau da, perfilazioa. Eta da, haragi puxketai forma emotia. Bigarren pausua da, gatzetan. Ondo perfilatuta dago? Forma, ez dakiz zer forma daukara, baina bai. Eurak eman gurotzien formia daukaz, hori ziur. Gero bigarren izaten da gatzetan sartzia, hirugarren izaten da garbitzia, gero finkapen hau da, 30-45 egunez egoten da aputxo bat pausatzen, gero ketzea, hau da, ketu itxen da, aritzakin, normalien eitzen dana, eta gero ondu itxen da. Gero ketu ostian, utzi dagako, abeste eguntxo batzuk bai, pausatzen. Zezina guztiak ketua daude, Patri? Hori, esjakintasunetik galdetzen dizut, Nik uste bai, pixadanak. Badaukate egia da, zaporea badaukate holan keikutu hori. Amara, amabi egun bitartian ketzen dien normalien. Egongo di igual ketuak ez dauzen batzu, baina nik ezagutza ditudan danak behintzat, ketu edia. Eta zer iruditzen zaizu, gure zezina honen ketu ikutua? Emon beste, eskiztotat harrapatu. Ez tozu hartu ondo behitu, ze askarri ikasten duzun, alezen ohitura on guztiak. Hemen ingo duna da, hau bakizuen labean izan ezkero, bi papelen artean mikroin labean sartu alduzue baita ere, ero bestela, betiko ke bomba deitzen dioguna txorienen, hau da, olio txorrota da bat, eta oin bapatean dana kearekin ero beteko dugu hau, frigituko dugu, eta honekin gero lortu guna txigortzea, eta birrintzea, fin, bestela, bere hortan horrela zaila izango zen. Lehenko gunean zigorrekin zaren erresta bat, nik asteburuan apuntauta daukatena, asteburun bat edo itxeko, izan zela bakaiaua, konfitatua, porru salda, eta gero gainetik jarri izotzen horako hautz bat inzauela urdai azpiko frigituak eme bai. Honekin be, apurtxo bat izango zen ideia berdina, ez? Esan hautzian izango, baizik eta zatitzen gehiago, ez? Bai. Baina,
kontzeptua berdina. Bai. Eta oin damutzen nahi naiz hor sarteian egiteana, egia esan, Patri, onartu beharra daukagu, oso goxua daula. Bueno, lantaldekoak behira daude hor, berai ezai ezer iritsiko. Tamalez. Baina oso, benetan, erra dago, Tomateak, ez ditu zurituko. Nahi baduzue, ze badu, jentia, egia da, fina geratzen dela, zuritzen badu tomatea eta, baina hauek, beri hortan, zesaia da nitzeitea eta jatea era berean, Hauztut, Tani jaten nagoen bai. Baina tomatiak bi desberdin ekarri itxuzu, testuran desberdinak izateko. Koloreak eta hemen gure baratzekoak, hau, bueno, horrela itxuzia dago, baina bestela, zaporaldetik ikusgarria. Horre die baratzekoak eta honek beltzak dienak kumatoak, urdinak eta gaur egun bai, barietate pila badauze tomatianak. Niri gustatzen batzuk bai horixak, olan berdiak eta etortzen dienak, eta gainera batzu dira aputxo bat garratzauak, beste batzuk aputxo bat dulziauak, eta horrek tomate entzala baten bai, kontraste pila badau tomate desberdinekin, beraz, hori, joaten bazaria frutaren dela, eta dauz, lau edo desberdin hartu bakoitzako bat, eta horrekin bikain geratzen da. Juntua da, ze hona dien tomateak entzaladan, oin sasoia dan ontan. Laizte, bukatzi dago baina. Bai, baina bueno, dauden bitartean, bakizu, nik zorionez, beti juten naizenean amari bisitan, han gaina, bueno, nire izebak eta bakin, legunia esaten nizuen gure etxian kiwiak eta lapurtzen dituztela, nire izebai eta norbaitek tomateak lapurtzen dizkio, eta arrautzak eta lotzagarria da. Zuk. Ez. Zure birki horrek esatasunak? Eki eta lurbi altzen ditu. Karo, nor sartuko daume batzuekin. Hori, ni horrek ikasita daukat, ondo. Bueno, hau ez pentsa botatzen danik, Tomatea hemen dago atalporillenak egiten, baina gero bestea hori erabiltzen da, etxean ensalada ni normalean, beti egiten dut ataletan. Hau da, betiko, hartu tomati arditik eta ero, kraks, klasiko handi bat. Bai. Bueno, atzo izan zigor, nekazaritza ekologikoan eguna. Bai. Eta orduan ekarriko, aste honetan ziar edo, proiektu desberdinak, horren inguruan berda. Eta horreitako da, Amilubi proiektua. Eta bertan dau, zestoan, hor, Urola ibaian meandroan dau, Amilibia, baserria, eta bertako lurretan badabiz ekoizten, dabil proiektu ekologiko berri bat sortzen, eta badabiz, porruak jarri itxuste, zenbat ustezu? Milaka batzuk, bai. 120.000 porru ekologiko ekoizten dituzte han bertan. Gero, hartu eta babarruna, zenbat metro karratu? Dozena batzuk, bai. 5.000. Babarrun motzana bedai 800 metro karratu. Beraz, pila badie, eta gero horrekingo dituztena gainera da, kontsumo taldietan eta olako elkartietan saldu. Beraz, izako da zehose, proiektu bat bai, herrixendako da hausuan dako. Beraz, oleko proiektuak existitzia politxa die. Zuek ezagutzen bozuelan zuen herrixetan edo, bidali email bat, txorien abildua, eitb.eus, eta gu deskitzen egon gara hemen, bosa emoteko. Nik esatea, hauek ekologikoa direla, gure amak ez die zer botatzen, gero somorroak eskertzen dute, orduan, buku daukau borroka bat beraiekin, aber zeinek lehenago jango, tomateak eta, denan eramak baratzen daukan guztia ekologikoan daukaz. Nire amak bakitzu ze jartze hotzen, garagardo edadontzitsuak. Ja, baina horre batzuen dako balio du, beste batzuen dako, Horre letxugan dako bentsa. Tomatin dako ez da. Anun daude garagardo, hola, Hausta, mucho truk hartuta. Bero dauz da, barraskillos beteta, mutin. Bueno, tomatea jarritu hor, gero, oin, ezina hartuko du, lehenunean ingen era berdinean, hartuko du hemen, sartu, eta ataletan, eta hau jungo da, gure ospinolio berezi honetan. Kontutan izan da, berezi izango dela, zerabango du, oliba olioa, sagardo ospina, eta gero estia ere izango du, gero zezinaren ikutua, orduan, zerbait ezberdin du. Hau, da, motosierra daukasunentzako kriston gailua. Hau, barrura ere, eta honek emango dio ospinolio honi, olako ikutu beresi bat. Eta kurruskaria, bai. Oliba olio virgina, extra beti. Hemen ez dago olixo keturik erabiltzea, ze ketua ia sartu dugu hor aragixan proteinean. Ostra, egoratzen za Patri nola egin duen hemen izokina marinatua duela asteatzuk? Bai. Gero etxean ni daukat oliba olio ketua. Eta oliba olio ketua
Horrekin izokin horri zerbitzatu botata ematen du, dala izokina ketua dela. Jo. Testura azkenean ketuarena eta hau marinatuarena oso antzekoa dira, eta benetan, egun hauetan ongara jaten, sobratu zen izokin hori, eta oso goxua. Ospina eta estia, hau ere, Bierzoko estia. Lehoikoa, koiarakada bat, oso ona. Bez, leoneko entxalada esan. Bai, hau, erosi genduen, hor leonen dago las médulas, eta hor, hor erromatarrak egon ziren, eta urre bila jun ziren, da, polita da ikusteko, sistema nola ateratzen zuten urrea eta badolako denda bat, bertako produktua saltzen dituztena eta, bazeukaten nolako, zen da, mozzarella berezi bat, eta, interesgarria zen zerbait, hori da esaten eta da erosi nuen. Gaztela Leongo Gran Cañón. Gran Cañón, bueno, Hori da, nik hori entzun dut. Bai, polita, oso hori bai goizean goiz, Ze, han, bizitak iratuak 11etan hasten ziren, eta 11etan etze honan egotirik adia. Zerago beroa. Beroa, ikusgarria. Bueno, gatz larria gainetik, gero gure zezina ospinolio pixka bat. Eta gainera, tomatien azalakin itxen da gore... Politikian da, kolorian, lan... Bueno, hemen daukazue, zuen tomate ensaladai ikutu berezi bat eman nahi badiozue, zezina ospinolioarekin. Itali. Alde. Hemen, zaiatu behar gara dana, Zein aukeratuko, hau. Bai, nahi bazu. Hau ingo berda gana. Habitxo, zezina Natale oso ondo patria, hola, niri usten pixka Iso gehiago. hartu du beste batez dira. Zego esua. Nia, saporian ona, gustau gatena da, texturi hola. Gero kurruntxarora harrapatzea, Bai. kurruskari. Oso ona benetan ideia ospinoli honena. Eskartzea izut. Bixar. Errezeta tradizionalak. Bai, betiko errezetak. Eta? Ai, amaren sakoratzen ontsa daukaten. Baina bixar kontakotzuet. Gusta zerbait betia ere egingo nuela, baina ez dakit egin bueno. Memorisa txarra dauka, beraz, bixar piztu ETV bat, eta etorri. Izan, berde. Agur.